Gure erosteko modua aldatu da. Minutuero, milioika pertsonek erosten dute mundu osoan. Orain inoiz baino gehiago, segurtasuna funtsaskoa da. Hori dela eta, irailaren 14an, ordainketei buruzko Europako araudi berria sartuko da indarrean. Eta horren bidez, abian jarriko da bezeroen autentifikazio indartua. 3 zutabetan oinarritutako segurtasun sistema bat. Ezagutzen duzun zerbait, adibidez zure pina. Baduzun zerbait, adibidez zure mugikorra edo txartela. Eta basaren zerbait, adibidez zure astarna edo aurpegi ezagutzea. Interneten ordaintzen duzunean, agian segurtasun neurri gehigarriak eskatuko dizkizute. Hala nola erabilera bakarreko kode bat, edo aurpegi ezagutzea. Eta saltokietan ordaintzen duzunean, pina gehiagotan eska diezazukete. Hori dela eta, garrantzitsua da guk zure telefono zenbakia eguneratuta edukitzea beti, eta gure banka elektronikoa eta apa erabiltzea. Izan ere, guretzat zure konfiantza zure segurtasuna bezain garrantzitsua da. Bezeroen autentifikazio indartua, zure lasaitasuna indartzen.